Kaixo, hau Freemin programa da eta dakizuen bezala mapa mentalak eta mapa kontzeptualak egiteko programa bat da, azken finean eskemak txikiak egiteko. Erakusteko erabiliko ditut tekla azkarrak eta horiekin batera eskema txiki bat egingo dut. Tekla azkar hauek sailkatu ditut 4 ataletan. Bat izango da nodo berria sortzeko tekla azkarrak, beste bat nodoen edizioa, maparen zehar nabigatzeko, eta beste funtzionalitate batzuk. Nodo berria sortzeko, ditugu insert botoia, eta insert botoiak egiten duena da nodo baten semea sortu. Insert da nodo berriaken seme bat. Retur edo enterri ematen badiogu, horrek egiten duena da inserten maila bereko beste adar bat sortu. Beraz, insert eta enterrekin iaia gauza guztiak egingo ditugu. Nodoen edizioa. Nodoak behin nodo bat sortu ondoren, nodoa aldatzeko erabilitzak dezakegun tekla da inicio botoia edo tekla. Eta baita ere fin tekla. Zer egiten dute? Iniziorekin testu bat idatzita balin badugu, inizio aukeratutako tekstu hori inizio botoiari ematen badiogu, tekstuaren hasieran jartzen da kursorea. Eta aldiz, fin botoiak egiten duena testuaren bukaeran jarri. Grisean dagoen nodo hau, Ctrl C-rekin kopiatu egingo dut eta fin nodoren gainean jarri ondoren, Ctrl V-ri emango diot eta adar seme bat sortuko du. Esan dugun bezala, fin botoiari ematen badiogu, nodo bat aukeratu ondoren, bere testuaren bukaeran jartzen da kursorea eta hor bertan idatzi dezakegu. Beraz, editatzeko baita ere erabili daitezke Ctrl C eta Ctrl V. Gainera, Ctrl J-rekin honek egiten duena da bi nodo, aukeratuta dauden bi nodo elkartu, adibidez, Ctrl eta Ctrl V, horretarako maiuskula tekla sakatzen dugu eta horrela selekzio multipleak egin daitezke, aukeratutako bi nodo hauek Ctrl J-ari ematen badiogu, biak elkartu egiten ditu. Beraz, nodoak elkartzeko izango da Ctrl J. Ctrl gezia gora edo gezia bera horrekin nodo bat gora eta bera mugitu dezakegu eta Ctrl gezia ezkerrera edo eskuinera, nodo bat ezkerrera edo eskuinera mugitu dezakegu. Ikusten duzue, horrela lortu daitezke dagokion atal batean dagoen nodo bat beste atal batea mugitzea. Fletxa gora, Ctrl fletxa gora, fletxa bera edo ezker eskuinea mugituz.
Beraz, gure ideiak antolatzeko oso modu erresa izango dugu. Maparen zehar nabigatzeko ditugu escape tekla. Eta honek zer egiten du? Honek egiten duena da errora joan eta baita ere mapa hori mugituta balin badugu, galduta balin badugu, orain bezala, erdiratu egiten digu. Baita ere, badugu adibidez alt gezia gora edo bera. Honekin lortzen dugu zoom bat egitea maparen zehar. Alt, fletxa gora, fletxa bera. Horrekin zooma aldatzen dugu. Eta tarteko barra, espazioko barra, horrekin egiten duguna da adar bat uzkurtu. Eta berriro ematen badio zabaldu egiten da. Bueno, beste batzuren artean badugu bi nodo gezi batekin lotzeko kontrol eta xaguari ematen badiot, kontrol L-erekin bi horiek gezi batez lotuko ditugu. Beraz, kontrol L izango da bi nodo gezi batekin lotzeko hau eta hau, adibidez. Kontrol L geziekin lotzeko. Beste bat da alt K. Honek egiten duena da irudi bat txertatu, nodo edo tekstu baten gainean. Alt K. Eta hemen dugu irudia eta hor agertzen da txertatua. Azkeneko tekla kombinazioa da kontrol gehi kakotxa, koma. Honek egiten duena da programa bea konfiguratzeko atal guztiak erakutsi. Eta hori izan da dena. Frimin eta bere tekla azkarrak. Eskerrik asko.